Oscar Wildek kartzela ezagutu zuen, ez oso oso luze, baina esperientzia gogorra gertatu zitzaion. Handik mezu unibertsal bat atera zuen, kartzelan ez gaude egon behar genukeen guztiok, danok garelako nola edo ala maite dugunaren hiltzaile. Rodin personeriko balada, In Memoriam, City, They Will You, zaldizko erregearen zaldizain oia, 1886 uztailak 7 zituela Rodin presondegian hila. Ez eraman bere zamarra gorria, odola da gorria, gorri, ardoa, eta eskuetan odol ardoa zeukan salagarri hilaren ondoan. Oheren gainean zegoen hila, maite izan zuen Andre Gajoa. Epaiaren zain zeundenekin zebilen, kriketeko txano bat buruan, traje gris arre bat soinean zuela, antza pauso alai eta zaluen. Baina begiak egunaz ala betetzen ez dut uste inor ikusi dudan. Patioko zoko batean nengoen ni beste doakabeekin batera, arke ginikoa larria edo harina zen buruan erabilen galdera, noiz ere gibelean norbaitek isil, hori laisterziak urkabera. Ikusi nuen nolako gogoetak bihurtzen zion pausoa larri, zergatik zion behatzen horren tinko egunak zekarren argiari. Gizon hura illa zen maite zuena, horregatik genuen hilgarri. Guztiok gara maitearen hiltzaile. Ikas dezagula hauxe behingoz, batzuek hiltzen dute, solasaren eztiz, besteek berriz behako gaiztuz. Koldarrek hiltzen dute, musuka faltsuz, kementsuek dute hiltzen, aiztuz. Batzuek gazterik hiltzen dute, maite dutena, besteek hiltzen dute zaharrez, zenbaitek desioaren itoz, hainbatek urrearen beharrez. Oberenek hiltzen dute aiztuz, illa lehenbailen izan dadin hilotz. Batek sobera maite besteak askiez, batzuek saldu besteek egin bere. Ark malkotan du maitea hiltzen, honek egin gaberik asperen. Denok gara maite dugunaren hiltzaile, denok hilko ez bagaituzte ere. Ez gara guztiak hilko alabaina, lotxakizun gorriko laidoan, ez aurpegia mozorroz estalirik urkabilurra lotua lepoan, ostikoka ari garela dantzari, oholtza bat zabaldutakoan. Sei astez ikusi genuen gizona kriketeko txano bat buruan, traje gris arre bat soinean zuela, antza pauso alai eta zaluan. Baina begiak egunaz ala batetzen, ez dut uste inor ikusi dudan. Ez zituen eskuak bihurritzen zoro batzuek egiten duten eran, esperantza, iratxo, aldakor hori berpiztu nahirik etxipenaren kaperan. Ark ez zeukan besterik, eguzkiari tinko behatu goizeko airea edan. Ez zituen eskuak bihurritzen ez zuen ageri begian malko, ez zen tristatzen ez zegoen etzita. Baina batzuen premia patiorako, osasungarri baleuka bezala zuen edaten eguzkia ardo. Handia zen gizonura ikustea promenadan zalu eta harin, handia zen gizonura ikustea begi ematen egunaren argiari, eta handiagoa zen jakinda zer zorra zeukan ordaingarri.